Bueno, atxaldeon, hasiera emango jogu ekaineko San Juan bezperako udalbatza honi, gai zerrendara egin. Lehendabizi, 2017ko maiatzaren 25ean egindako bileraren aktaren zirriborroa irakurri eta onartzea bidezko bada. Pamenik ez badago, bozkatzera jarriko dugu, aldekoak. Aho batez onartzen da. Berrehun eta laurogeita bost, 2017 zenbakiko alkatetzako ebazpenera berrestea. Bai, 2017ko martxoaren 30ean udaltzaingoaren txostena aurkeztu zuen alkatetzan, bertan aipatzen zen zakur solte batek zebilela bide publikoan eta beste pertsona bati koska egin ziola eta kaltea sortuz. Arau hauste larria da hau eta bai eta aipatu du udal ordenantzaren arabera eta udalbatza osoari dagokiola berrestea arau hauste larriak direnean, hemen ekarri da proposatzera ebazpen honen onarpena. Behin onartuta edo espedientea bideratuko zen, pertsona honen kontra dituen arduragatik. Aldekoak? Aho batez onartzen da. Hirugarrena, Andoaingo kaleratzeak Estado-Desafioz elkarteak aurkeztutako mozioa Ganemos eta Irabazi udaltaldeek bermaturikoa. Bueno, en primer lugar quería mencionar que la moción responde a una campaña de Stop Desahucios en juntas generales y en diversos ayuntamientos y bueno, casi mecánicamente la registramos, la presentamos y la avalamos la compañera Olga y yo mismo. Entonces, bueno, hemos entendido en la reunión celebrada este mismo lunes que no es lo mismo unos ayuntamientos que otros, y en concreto el Ayuntamiento de Andoain ya tenemos recogido y aprobado un protocolo, una moción también posteriormente con un decálogo, se ha constituido y se está llevando a cabo un trabajo dentro de la mesa de vivienda y en ese sentido pensamos que ese es el órgano seguramente al que tendríamos que haber acudido para de alguna manera conseguir el objetivo de la moción, que no es otro que el de informar a la ciudadanía que tienen la posibilidad de acogerse a un periodo de carencia cumpliendo una serie de requisitos para las personas que tienen dificultad económica para hacer frente a su hipoteca. Como digo, pues de manera mecánica se presentó la moción, pero finalmente pues hemos decidido retirarla por este motivo y entendemos también que la mesa de vivienda, que está compuesta por los grupos políticos de este ayuntamiento y diversas asociaciones, están, entendemos, en disposición de hacer alguna gestión para informar de la cuestión de la moción. Por lo tanto, manifiesto que retiramos la moción y bueno, no hemos podido hacerlo antes, teníamos que hacerlo ahora en pleno, así que ahí queda. Ondo da. Erretiratuta geratzen da.
Bai, honekin aipatu mozio bat sartu genula, baina gure helburua zela alderdi guztiekin adostea adierazpen instituzionala, beraz, behin adostuta adierazpen instituzional bezala irakurriko dutela. Urteotan LGTBI eskubideen aurrera pausoak eman direla ikusi ahal izan dugu. Tartean daude sexu berdina duten pertsonen arteko ezkontzen legeztatzea, adoptatzeko eskubidea edo Iruña zein Gasteizen prestatzen ari diren homofobiaren kontrako legeak. Baina ekainak 28ko egun honetan argi dugu borroka bizirik mantentzen dela. Arrazoiak soberan daudela lesbiana, homosexual, transexual zein bisexualen herritar eskubideak aldarrikatzen jarraitzeko. Gure herri zein kaleetan, ikastetxeetan, familia zein lagun artean, lantokietan, publizitatean eta aisialdian. Ezpaita berdina pertsona homosexual, lesbiana, transexual edo bisexual batek bizi duen egoera, jasan ditzaken eraso zein bazterkeriak, bere jatorria, bizilekua, adina edota egoera ekonomikoa segun eta zein den. Eta gaurko egunean, badelako zergaitik borrokatu, les, homo, trans edo eta bifobia indartsu baitabil, hainbat esparru ideologikotan bai eta jendartearen parte baten aldetik. Eta gainerako herritarrek dituzten eskubide berdinak eskuratzeko urratsak emateke daudelako. Ugalketa sistemetarako sarbideak, despatologizazioa, hezkuntza sisteman edota enplegu duinerako aukerak esaterako. Aniztasun afektibo sexualaren borroka guztiona eta egunerokoa dela ulertzen dugunez, honako ekimenak burutzeko proposamena luzatzen dugu. Bat, udalak onartzen du, herriko pertsona eta borroka LGTBI delakoaren memoria historikoa berreskuratzeko lana burutuko duela, herriko kale bati LGTBI mugimenduari loturiko izena emateko konpromisoa hartzea eta horretarako prozedura abiatuko duela, LGTBI eta herritar kolektiboekin batera adostuko den espazio publiko bat, zebrabide, murala, bankua eta bar, LGTBI kolektiboa simbolizatzen duen koloreekin pintatuko dela, ekainaren 28an Andoaingo udaleko balkoian hortzadarraren bandera eta hiruki arrosa jartzea, egun honen bueltan antolatzen diren ekimen guztietan parte har dezaten animatzen ditugu andoaindar guztiak. Eta bigarrena, Andoaingo udalak eskumenak dituen erakunde ezberdinei eskatzen die, transexualen legedian sakontzeko aurrera pausoak eman daitezen, beharrezko zuzenketak eta hobekuntzak egitea LGTBI taldeekin elkarlanean. Andoainen 2017ko ekainaren 22an. Bueno, parte hartzerik edo hitza hartzerik baldin badago, edo ez badago, bozkatzera jarriko dugu. Aldekoak? Bosgarrena, alkatetxaren ebazpenen berri ematea. Seigarrena, zinegotzi aldunen ebazpenen berri ematea. Eta zazpigarrena, galderak, eskaerak eta proposamenak. Bueno, besterik gabe bukatutzat ematen dugu gaurko hasieran esan bezala San Juan bezperako batzarra. Eta, bueno, ikusten nahi dienei ere animatu biharko eguna hemen ospatzea Andoainen eta jai egunak zoriontsu, ondo pasatzea eta berdintasunean, errespetuan eta gogoratu danok daukagula eskubideak berdin ibiltzeko kalean zein edozein lekutan. Besterik gabe? Bueno.